gau eta egun euskaraz bizi nahi dut Ta gauza bera egin dezakezu zuk Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik Ez da amespa miren nahi ala baizik Euskaraldia izango da 11 egunez, azaroaren 23tik abenduaren 3 bitartean, Euskal Herri osoan egingo dugun ariketa sozial bat. Eta ariketa horrela zertan datzan, geure artean euskeraz egitean. Euskaraz egingo diogu elkarri txapa batez identifikatuta. Eta txapa horren arabera izango gara, hau bizi edo belarri prez. Bai? Hori izango da. Funtzean hori da. Nik ez dakit teknikoki zer izango den Euskaraldia, baina uste dut oso aldi garrantzitsua izango dela 2000 urtetan Euskarak izan ez duen aldi bat izan dezan. Eta 11 egunez Euskal Herri osoan Euskara nagusi izan dadin, Euskaldun guztiok elkartuta Euskararen aldeko ejerzito potoloa izan gaitezkelako eta gure armak hitza edo mingaina eta belarriak direlako eta erabiltze baino ez egulako gelditzen. Portugaleten datuek dioten 8.000 Euskaldun daudela, beraz, ni ilusioz arrimatu naiz ikusteko segiro dagoen.